Bueno, nik harriarekin daukat oso harreman, bueno, ba, xamurra, ez? Pillo bat ikasi nuen lanbideaz, bueno, ba, dakidan guztia, orduan ikasi naban, nik uste dut. Beti, bueno, ba, oso gogoan ditut garai haiek, ibili ginen kazetari taldea, ba, bueno, dana zan berria, dana zan, claro, egunkaria sortu berria, ba, bueno, egunkariak zer jango zigun, nola argia nola posizionatu, ba, bueno, ba, merkatuan edo bueno, ba, irakurleekiko, zer nolako gaiak jorratu, nola, ba, diagazien gauza asko, ez? Mendeurrena betetzen duzuela, eta bueno, ba, itzaki polita da denok ekartzeko, lagun zarrak ikusteko, lagun berriak egiteko.